ustez, ze ezaugarri eduki behar ditu kazetari on batek? Jakingo banu. Nik uste kazetari on, zen kazetari txar batek eduki behar duen lehendabiziko ezaugarrian ere ustez da zer egin nahi duen argi eukitzea. Eta bere ez egiteko asko egon daitezke, berak zer egin nahi duen argi euki. Eta gero moldatzen joan. Adibidez edo zangizter? Idatzi nahi baldin badu, ondo idatzi. Esatari izan nahi baldin badu, ondo hitz egin. Gai batean sakondu nahi baldin badu, sakondu. Gauzak ahalik eta ondoen egiten saiatu. Eta gero ez konformatu lehendabiziko bertsioarekin. Bere buruaz ziur egon, alduen neurrian behintzat, naiz eta esango dioten zuk ez daukazu eskarmenturik, zu baino asko zer gehiago dakigu, ez zera inor, ez irentzi botatzen dizuten dena, kritikoa izan, ikuspegi kritikoa auki. Ez izan ausartegia, galbaea ere oso eskura auki, baino bateratu ikuspegi kritiko hori eta norberaren ikuspegia ere galbaetik pasatu. Eta presari beti presakako lana da, zuke bakizu, presakako lana da, baina presak ez du zertan inposatzen arduragabekeria. Eta presa askotan arduragabekeriarekin nahazten da. Eta bi hoien arteko oreka mantentzea eta oreka horri eusteari askotan ez da erresa izaten, eskatzen dizu zure nagusiarekin diskutitzea edo zure irizpideari eusteko momentu ez oso erosoetara iristea, baina ikuste dut horiek direla ofizioaren funtsezko ezaugarriak. Eta gero hortik aurrera bat izango da oso ona, beste bat izango da erdipurdikoa eta beste bat izango da korrientea. Kazetarien artean nik ere uste dut dendarien, kirolarien eta zientzialarien artean bezala ere danetik behar dela munduan eta guztio daukagula gure tokia. Onak direnak eta korrientea gehanok. Esan duzu ez da, kazetaritza galderekin lotzen dugu, baina lehen aipatu duzu baita ere, entzule ona izateare garrantzitsua da, ez da? Niretzako garrantzitsuagoa. Ez dakigu edo... Niretzako garrantzitsuena hori da. Entzuten ez baldin badakizu, gero ezin dezu galdetu. Nik ez dut uste inoiz izan naizenik elkarrizketa, ez naiz izan inoiz elkarrizketatzaile ona. Eta segurunik izan da egoa handiegia daukadalako. Kazetarion bekatu handienetako bat hori da, egoan patua. Eta gero gaina esatea oso apala gehala, baina hori beste kontu bada. Baina gauzak ondo kontatzeko, eta galdetzen jakiteko, batez ere entzuten jakin behar da. Entzun, eta kontatu ez dizutena, irudikatzen saiatu, eta beste nunbait bilatu, kontatu didaten honetan ze falta da, da justu prentsa horraren kontrako estrategia. Funtsezkoa. Entzuten jakitea eta utsuneak betetzen saiatzea funtsezkoa, nire ustez. Geratzen zaizu ametsik betetzeko? Bai, eta badakit, emango du peloteo hutsa dela, baina ez da euskara hutsezko hedabide batean lan egin gabe bukatu dut nire ibilbidea. Hori da, faltan ematen dudana. Hori konpondu daiteke, ez da? Ez. Ia sepek ez dituzten, ez. Sepek harrapatuten nauka. Ez, baina hori egia da, bai. Eta oso lotura zuzena izan nuen, eta izan zen arroen nagoena, ez dut esango, baina esperientziarik ederrena, Euskaldunen Egunkariaren sorreran izan nuen rol txiki hura, baina niretzako izan zen esperientzia zoragarria batez ere ezagutu nelako jende marabillosoa eta guztiz miresgarria, baina gero ez da inoiz tokatu, ez dira inoiz eskaini. Zer raro, ez da? Ez dira inoiz ez, egia da. Nola da posible hau? Bazakit, baina atzera egitea... Zaila, ez da? Zaila, baina bai, egia da, hori da... Beste batzuk esango zuten, bani gustatuko litzaidake, bazaki zepena, nire ametsa zan, nazioarteko erreportari zan, eta ez dakit noa junda. Ez? Zurea? Bai. Baina, ez da tokatu. Ez da tokatu? Euskararen inguruan bai, euskararekin bai, baita ere, baina... Bai, baina... Hoxe gelditzen da. Ez, eta gainera, benetan, eta ez da peloteo, badakit oso gaizki geldituko naizela, eta emango duela hemen, hain naizela peloteo hutsean. Baina benetan uste dut, azken urte hauetan kazetaritzak
aurrera egin duen eremuetako badala euskarazko hedabideen eremua. Eta hori bertatik bertara ez ikusteak eta ez ezagutzeak, ze prentsaurreko ibili naiz, batez ere berrian eta garan eta dabiltzan, kultura inguruan dabiltzanekin, eta zuen, baina ze gauzak egite dituzuen, ze gauza errek egite dituzuen, zuek ere bai jakina, baina gutxiago tokatu zait. Eta bai, hori ez ezagutzea, garapen hori hurbiletek ez ezagutzea, ematen dit pena pixka bat, baina eta zer gertatzen eta konforme. Egin dudanarekin konforme.